Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kasetaren bideobloga. Gaur modaren munduan murgilduko gara. Munduko ospetsuenetakoa dena. Bai, gaur Gucci markari buruz hitz egingo dugu. Balzenekien marka famatu hau 1921 sortu zela. Zerk bereizten du Gucci beste marketatik? Ikus dezagun. Gucci marka Italian jaio zen, Florentzia hirian. Gutxik kalitate handiko produktu bat sortu nahi zuen. Euren diseinuek estilo berezia eta luxua uztartzen zituzten. Bere simbolo ikonikoa da GG, Gucci izenaren lehen letrak, eta bere kate kolorea, berde gorri berde. Marka guztiek bezala evoluzionatzen dute eta Gucci horrelase egin du. 80ko hamarkadan Tom Fordek zuzendaritza hartu zuen, eta Gucciren estiloa aldatu zuen ausartagoa eta bereziagoa egiteko. Gaur egungo zuzendaria Alessandro Michel da. Estetika barrokoa eta modernoa uztartu egin ditu. Tradizioa eta gaztetasuna nahasteko. Gucci markak Milaneko modaren astean bere produktuak erakusten ditu. Eta hau oso bitxia da, 2018an Gucci markak 8.000 milioi euro irabazi zituen. Duela gutxi marka honek ingurumena zaintzeko asmoz kanpaina bat egin du, Sustainable Gucci. Etika eta jasangarritasuna modan sartzeko helburuarekin. Ikusi behar dugu betetzen duten ala ez. Eta kuriositatez Gucci poltsa bat sortu zuen gerrara eramateko. Bai, gerrara. Eta da hauxe, bambu bag. Oraindik ospe handia duena. Eta zuri galdetzen dizut, gustatzen al zaizkizu horrelako luxu markak? Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte.